baiezkoa eman zigutelako, eta uste dut argazkia bera gure herrirako oso garrantzitsua. Egingo dugu ibilari bat kronologikoa, alegia, zilo gara Mirentxurekin, eskerrik asko, Joxirekin jarraituko dugu, Antxon, Jokin eta Ibai. Berei eskatu diogu gogoan hartzea, alkatzen zirenean zeitzu ziren zertatutakoak, gauza asko, seguruenik, positiboak eta ez positiboak, negatiboak ere seguruenik egongo dira, baina gutxienez bate bat edo bi aipatzea. Eta beraiekin, ibilaldi historiko hau egingo dugu eta gero zuen txanda ere izango da, gutxienez, galderaren bat edo iparen bat egiteko. Bizitza eginean oso onbintuten zoan, egun bat eta bestean beti zerbait zegoen, esan bat zian aktiratutakoak, ordu gogorra izan zen. Eta pasako ez pixkat bakarrik kontatzea, zer oso bekitu zian pixkat nire gura duten, igual azken zizki batzuk. Eta nola ez dago gomen inakik naza zorren erarretik etortu zen. Orduan pixkat beraien denbora nire giroa berdin zen, oso tensoa eta oso bezagara lehar ez. Orduan, hori daude bi gauza dira. Bi sekuestroa zeuden izan zian, orduan Fran Limusin, da Mirentxuen oso sekuestratu zituzten, Fran hilabeta gehiago egon zan sekuestratuta, eta Mirentxu hori egun edo lako gos batez. Orduan, hori herrimanean ikusta sortezula nahiko gira bezala da bia. Gero izan zuen ere bai, bilketa. San Juan egon batean, mutiko eskaltzen iziala, beti alaien, ateratzen zian, lagu, konpletetik ateratzen ginen labizatu zuen, bi hilez dela. Orduan, izan zan oso postre politia, San Juan egunerako. Ez familia etorri zan, egorazalde guztia horiantzakotila ematen da hola, eta gero, miren ikustea bakutzak, recuerda oso gogorra, San Juan egun bat oso berezia. Eta hori, da, inekin denbora. Eta gerrian, nerean, eskat, ez zikoan noretzen gauza berdin zua, jarretzen. Eta eskartu, eta hori aneutara zera da, ez? San Juanetan zartu, eta agostu du balgi izan dut, balgi lagunetan nukoa. Eta hor daukat rekordo pun bat. Jendeak nola batean untzian, laguntzea, bat bestean. Eta erretzateko sortitako zaila kalak garbia. Horrezabek guztia, denak laguntzen, denak kalkatu. Gero izan genitu, bidez agertu. Hoi bai gogorra izan zala, plazara zabala. Hoi, desagertu zian, egun batean, eta zen ginen kuartelia, eta handi niorretzekin ezerrez. Ez zuen bat ere, ideik ez. Biatu zegoen egostira, orduan ondarrekin zuen kuartela. Hantzen dut, nik zuen pasan, nahan ezekiten ezerrez. Madrid errituken da, eta Madrid basta, ezekiten ezerrez. Orduan zan dut, igual eta rabia judia, atmosura judia. Eta han badazoaz, baina ez. Osa, desagertu ziren, Osa, gero, nik uste durua zango duela, nola sartu zian, nioak izan ez. Ikusi familia horiek, nola zen, zen minduta, zen disgustu. Eta ez jakin gabe, nintzen den, oso horrez, nire hitzen. Netzako impotentzin sensazio ez. Ez nintzen du lagundu nahi bai baina ez nintzen. Kolada bezan, gero, gongoak esan jarraitu zuen, baina gizautzen dut inakin azetik nik, bera, zidegotzen zen, beraiekin. Eta nerea, eta nahiko gogorra izan zen. Eta bestela, bueno, zen nahi dezu, ezin dut esan rekordo hona daukatela. Rekordo gogorra, asko ikaste dezu, relazio asko dituzu, alderratik handozo aberatxa da, baina bestela, triste. Eta rekorda, berritoz dezkizu, txarra. Manifestazioak ez zuen dala, normalian, goblatzen zinean, kalen, PNV traidor, PNV zapazat, eta beti zukatzen, gauz berdina, ez? Gite gendun ezakizer, eta plenoan ere, botatzen ziguen erosien guztokeria. Eta gu erantzun, fin-fina,
geldun gaizki jarri, bakarrik edukazio lekzio ematen. Oso pedagogiko. Baina berez giroa esan batean, oso gogorra. Berari daukaten, tribunal. Bueno, ni alkate sartu nintzen, privilegioak batez, esan dut abizela privilegioak. Privilegioak akete batzek ez dizik batzen. Akaso, forma baten, o bazkari baten, baina beste gainatzekoek nahiko gogorrak izan ditut danentzat. Baina nirian oso gogorra, garazik ni entrenatu da esatu nintzen. Ni alkate sartu nintzen nian, esan ziaten, baina hil daukaten genio eta bildurra, ez daude bildurra, ni bildurra, danak botan izkian. Ni botan izkian, bi gauza berdin. Primero, fui secuestrado, cosa que mucha gente no sabe. Yo estuve encerrado en un caserío viejo durante 4 horas, atado a una cama vieja, que la tuve que, eso fue el 20 de diciembre de 1979. Tuve que romper. Bueno, me dijeron los señoritos que me llevaron que no me soltara hasta las 12 del mediodía. Y aquellos pensaban que iba a estar quieto yo. Pues nada, empecé a patar limpia con la cama y la rompí y me quedé con las manos atadas en una cadena con la cabecera. Cogí la cabecera y me marché hacia el pueblo, hacia el pueblo. Yo oía unos hachazos y dije, joder, pues aquí cerca y hay gente. Pasé por un caserío y les dije, por favor, que me soltaran. Baina, zer zabiltzardia, hola tabla, eta batzuk. Eta esan dizu amaita, yo, zeran amaiat. Bildurra zeugaten, baina izugarri. O sea, estaban totalmente asustados. Bajar otro caserío me dijeron lo mismo. Y al bajar vi los leñadores, los hachazos que yo oía. Y uno de aquellos me dijo, venga, desay. Dio la vuelta a la hacha y con la parte trasera arrancó la cama y yo con mis cadenas colgadas pues me fui hasta el Cizurki. Y claro, en Cizurki lo mismo. Baina nola indezu hori, todos totalmente asustados. Todos. Hoy pasan nik esaten yo bildurra, hau baino bildurra handi pasa abiatu. Pasan los días y tuvimos una despedida soltero en el taller y uno de los chicos que estuvo en la despedida, que trabajaba en el taller, los demás fuimos a tomar una copa por ahí y aquel coge el coche y se va hacia San Sebastián. Le hará problema explicarle a su viuda a qué había ido a San Sebastián si no sabíamos ni qué había ido. Total, que al pasar el puente de la Sarteoria, bajó y se puso a orinar. Y desde el puente de arriba le pegó la Guardia Civil 2 tiros. Así que después de pasado todo eso, yo decía, miedo, total, ya que me van a hacer matar, bueno, que no saben lo que era mucho eso. A los 3 días murió de los tiros. Morir aquello, verle a aquel cómo estaba cuando yo fui al hospital, pasar esas 2 cosas y yo miedo para entrar a esto, pues se daba también una escopeta, pero miedo ya no podía tener porque aquello fue lo más duro para mí. Luego empecé a la alcaldía. Bueno, en la alcaldía, cuando me tocaban tantas, a mí me llaman, oiga, ¿sabe usted que se ha ahorcado Miguel Lopetegui? Miguel Lopetegui era del caserío Saleche, que estaba en la cárcel, ¿no? En Segovia, y una mañana se ahorcó. Aquel no había matado a nadie no había matado. No había hecho, bueno, no había matado, pero había colaborado, porque él era el chofer del coche en la que iba y mataban guardias civiles. Aquel no tuvo tiempo ni de juicio, se ahorcó, estaba allí y punto. Luego me tocó otra llamada de la Guardia Civil. Señor alcalde, ¿sabe usted que han asesinado en Francia a un chico de Tolosa? Pues no tengo ni idea. Sí, señor, le han matado a García Buena. Fíjate, enterarte de esa noticia cuando su padre era amigo íntimo de la sociedad. Otra trastada para que tú entres de miedo a ningún sitio, ¿no? Y sigue el tema. Llega en 1997, aparte de todos los que había pasado por medio, porque en medio había secuestros, porque tenía todas las partes. Pero cada vez que la policía me llamaba, José, le llaman de la Guardia Civil, otro muerto. A ver, dígame usted. Pues sí, le han detenido, no sé, bueno, hay el nombre dentro de la lista, hay el nombre de una señora, que no lo conozco ni lo conoce nadie, dentro de los muertos, que hubo un montón. Luego, ya el colmo de todo, después de las cosas que habían pasado, el 11 de febrero de 1997 le matan a Pachi Arratibel. Y a mí con Pachi Arratibel me quedó tal cosa dentro porque resulta que en el Toro Aguardiente aquel día cumplía los años alguno del Cálida.
y me pidió a ver si, por favor, después de marcharse todos de la plaza, les dejaría sacar un toro para celebrar el cumpleaños. Y yo le dije que eso era crear un precedente y que yo eso no voy a hacer. Así que si querían sacar un toro, que supiesen a Lascaux, que allí tenían los que querían. Y no lo dejé. Total, que después de lo que pasó hubo un follón tremendo para ver si eso suspendían los toros, las fiestas o no. Y yo dije claramente que las fiestas, no, el carnaval y San Juan no se suspenden por mucho que muera el alcalde, el que sea. Porque eso es un precedente para siempre. Porque ha muerto tal y quitamos el carnaval. No, si el carnaval no se debe quitar nunca, ni aunque muera yo, ni aunque muera María Santísima. Y entonces, ¿a qué casualidad? A las 12 del mediodía le pegan un tío ahí detrás del Politena. Otro disgusto para que yo tuviese miedo a ser alcalde. No tenía miedo a ser alcalde. Luego resulta que les matan, primero le matan a este y al mes le matan a Gómez de Rossi. Al mes. Otro estacazo de los privilegios de un alcalde. Y luego al final, ese ya le tocó a Anchón, le matan a Leonet, el 22-2 de 1. Si después de todo esto que he dicho, un alcalde tenga el privilegio de ser alcalde, eso se hará en Andalucía o en Zamora, en un pueblito de esos, que allí no pasan más que 4 a caballo y adiós, adiós, pero en un pueblo de estos privilegiados, aquí no hay más que un privilegio. Yo, después lo he contado, ahora no quiero más que agradecer a Bogora esta intención y ese deseo que tenéis vosotros. Bost geltoki bakea egin bila. Ni jaio nintzen baserria bi frenteen artean egon zela gerra garaian kontatu ziaten etxekoek. Nazionalak eta gorriak hala deitzen zieten bi bandoei, eta Ukuilu zuloan gordetzen omen ziren abioia gainkinetik pasatzen zirenean, eta nire aita 18 urterekin nazionalek hartu eta tiroa botatzera eraman omen zuten. Eta nazionalak gure baserrian sartu eta dena arakatzen omen zuten, eta jateko zegoen hartu, bai. Eta kapitan potolo bat ganbarako zulotik erori omen zen eta barregarri gertatzen zitzaien egoera hori etxetik ateratzen zirenean, fiu entzuten omen zuten baleen hutsa. Nire aitak tiroa botatzeko agindutako tiroak botatzen omen zituen, baina apuntatu gabe. Garra bukatuta ere, urte luzez jarraitu behar izan omen zuen soldadu eta nire amonak babarrunak bidaltzen omen zizkion kapitaina masiatu eta baimena lortzezan etxera etortzeko lanerako beharrezko zutenetan. Aita anekdota asko kontatzen zizkigun eta batzu eta malkoak ateratzen zizkion. Baina nire etxekoak etzen etxekoentzatetzen gertuko hildakorik izan eta etziguten transmititu gorrotorik. Gerora jakinuen Tolosako etxe askotan aita eta semea falta zirela, hormaren kontra tiroak eta zulo anonimoetan sartu zituztela, eta etzekitela non eta beste batzuk preso hartu zituztela, eta beste batzuk iesean zirela, eta ez zutela etortzerik samina eta gorroto handia zutela. Batzuk gerra irabazi zutela eta euskaldunok galdu egin genuela eta isilik egon beharra urte luzetan iraun zuela. Umetanik aitari balinezko eskopeta eskatzen nion eta berak zioen etxe hartan bera botatako tiroa nahikoa zirela. Eta horrela gelditu nintzen balinezko eskopetari gabe nire lehengusuak berriz eizarako zituzten eskopeta edarren inbiditan egoten nintzen. Olarraingo eskolara 5 urtekin joan nintzen eta en la enciclopedia ikasi nuen España una grande y libre zela eta cara al sol eta prieta las filas ikasten genuen buruz eta etxean kantatzen nuenean aitak tira, esan eta ulertzen nuen hori kantatzen zuela gustoko. Gero batxillargoa por libre egin nuen, Kasilda eta Baldandereñoekin deskolapitan sartu nintzenean euskaraz hitz egitea lotxatu egiten nintzen, kaxero izatea ez zegoen moda. Han ere historia ofiziala eta formación del espíritu nacional ikasi nuen nik enekien zertzen hori. 14 urte nituenean Txabi Etxebarri eta hil zuten Olarrainen, aurrez Pardinez Guardia Zibila ere hil zuten. Ikurriñak agertzen ziren Euskal Festetan eta berri egunetan eta Santa Maria Elizan ere jarri zuten eta Guardia Zibila kendu. 16 urterekin Donostira ikasketak egitera joan nintzenean euskaltzale eta abertzale ikasle talde batekin egin nuen topo eta haiekin Euskal Herria zertzan, euskaltzaletasuna, euskal kultura eta historia zabetzen hasi nintzen eta eguneroko klaseak amaituta gero apaiz etxe batera joaten ginenetan Federico Zabalak Euskal Herriko historia erakusten zigun karlistadak, foroen galera, gerra zibila, gerra galtzea, frankismo, euskal mugimendu abertzaleak etaren sorrera garbi nuen euskera eta euskal kulturaren alde lan egin nuen nahi nuela ikastoletan. 1980 zen eta Burgosko juizioak, Jokin Gorostidi eta Teo Karrera tartean greba liskarrak. Ikasleok errepidia itxigenuen ategorrietan eta Pasaian langileek gero korri golpeak mendia lasterketak.
Ni igande batzuetan goizeko 7etan ezetara joaten nintzen eta handik irten eta mendira batzar klandestinoak egitera Burgosko juizioaz eta Radio Paris entzuten genuen. 1973an txikia hil zuten eta Telesforo Montzonek atzoko eta gaurko gudariak izaten zituen gogoan eta kantua egin zion. Saseta izen gudarien aurrean Mendizabal hiltzaigu bakarrik eta biak herriarengatik hil baiziren. 1973ko abenduan Karrera Blanko hil zuten eta guk festetan jertzeak airera botatzen genituen pozarren. 1975an soldadunen golan neu ere atxilotu izan nintzen, Tolosako beste askoren artean. Txirrita ere bai, libre geratu zen, txirritak hanka egin omen zuen ni soldadutzara itzuli nintzen. Txikita eta otaegi fusilatu bezperan etxera bidali ninduten, kaleak zuta jarri ziren. 1976an Amparo Arangoaren gorpuz ubelduaren argazkiak atera ziren aldizkari batean Tolosako kuarteletik pasa ondoren, zirraragarriak. Apirilean txirrita zauritu zuten muga pasatzen ari zela. Martuteneko kartzela aurrera omentzetorren zuloa egin eta presoak askatzera. Bere gorpua etzen azaldu maiatza arte, segurazki Iruñan egin zuten eta mendian utzi zuten. Urko kabesti politia egin zion, txirrita. 76an Kortaberri eta Iribarrek ikurrin atera zuten Donostian eta legalizatu izan zen. Urte haietako hildako atxilotu eta torturatuen zerrenda luzea da, ez dira anonimoak. 1977an amnistia legea presoak atera ziren, baina gerra zibilan hil zirenak lurpean jarraitzen zuten memorian galduak, estraditatuak agertzen hasi ziren. Lehenengo geltokia. 1977an bakea lortzeko bidean Telesforo Montzonek Txibertako elkarrizketak bultzatu omen zituen Frente Abertzale eratu eta estatuekin minimo batzuk negoziatuta gerraldi honi amaiera emateko. Ahalegina porrot egin zuen eta Perunaren urteak etorri ziren. 1977tik 89 bitartean atxilotuak, hildakoak, torturatuak, atrakuak denetik izan ziren Tolosan. 1978an konstituzioari ezetza eman genion. 1978an amak esnatu eta saletxeko Miguel atxilotu dutela entzun dut irratia. Zauritu esan dute, esan zidan. Mikelopetegi nire lehengusua zen, saletxe basarrikoa. 1979an autonomia estatuto onartu zen, Ezker Abertzaleak kontra eman zuen. Antonio Varela militarra egunero ikusten duen trena hartzen eta San Francisco pasiolekuan hil zuenetak eta Justo Elizaran eskuindarrek. Ondarru, azken amnistiatua Izaskungo Maita baserrian hil zuen Guardia Zibilak. Naparra desagertu zen eta geroztik bere omenezko monolitoa besterik ez da geratzen Lizartzako seniden baserrian. Kosta Sotamendi ere hil zuenetak. Jositxo Jauregi Gartarra polizia segada batean. 88ko 23F telebistaren aurrean pasa genuen gaua. 81an latza izan da. Esan omen zuen Jose Arregi zizurpildarrak jasan zituen torturatatik hil zuten. Han izan ginen zizurpilen. 82an Marcelo Gartziandia hil zuen Garrekoak. 82an Pablo Garaialde hil zuten Tripleak. Jose Lasa eta Josi Zabala sekusatu zituzten. Francisco Arin hil zuten Tolosan. Xanti Bruar jasiko nire alderdiko lehendakaria hil zuten 84an Bilbon, jendetza bildutzen bere omenaldian. 86an Otanen sartzeari ezetza eman genion, eta Garzia Goena hil zuten iparraldean 87an. Hausnarketa txiki bat. Garai hauetan politikak erakusten zidan guztia galdu edo irabazien parametrotan artean neurtzen zela. Galtzen edo irabazten nor ari zen guzti honekin. Gogoratzen dugu nola Espainiako barre ministro batek esan zuen hemos ganau 2-1, hiru hildako zirenean. Baina nire amak erakutsi zidan beste parametro batekin begiratzen. Nire ama beti egoten zen irratiz informatuta eta gertakari hauen guztien aurrean antzeko esaldia botatzen zituen. Orain ere badegu, orain ere latza gertatu da. Jakin nahi nuke etxe horretan pasatzen ari dena, politika zikin hori. Ez ote da inoiz bukatuko. Eta hau guztia zion noren etxean gertatzen zen kontutan izan gabe. Empatia erakusteko bere modua zen. Nik enuen erantzun handirik. Bakarrik esaten nion bukatuko alda. Bai, bukatuko da ere. Bere empatia izateko modu horrek asko erakutsi bizitza honetan. 87an hauteskundeak Anjon zerrendan joan beharko dek. Bai, baino atzean,
Atzean aurrekoan joan nintzen, oraingoan aurrean, baina bosgarren, gure seme zaharrena jaio berria zen, eta nire aitatasunez gozatu nahi nuen, bosgarren jarrita seguru nengoen libratuko nintzela, beti lauzen egutzen, ateratzen genituen eta hauteskunde egunean deia, bost atera dizkiagu, prestatu adi udalerako. Eta Jose alkate nobatoa, eta ni zinegotzi oposizioan. Udaleko... Udaleko lana polita zen, familia sakrifikatu behar. 88ko martxoaren 2an gure semeak 2 urte egin zituen egunean, ezoiko ate kolpeak atera gintuzten oetik. Silbana ate ondoan zurbil zegoen, Mikel Opetegi gure lehen guzua urkatuta aurkitu dute kartzelan. Josek, baimena eman zidan udalaren izerean kartzelera joateko. Senideak abokatua Madrilera joan ginen kartzelako lagunekin hitz egiteko aukera izan genuen bere anaia eta biok, eta gogoan dut, gosari orduan gordetako zerpileta bat besterik nuela Mikelen lagunek idatzi zioten gutuna idazteko. Azkenean lortu genuen bere basarriraino ekartzea gorpua eta hurrengo egunean atseden ematea, kartzelaren beste ondorio bat. Bigarren geltokia, 1989an Argeleko elkarrizketa eta negoziazioak eman ziren. Egoera mingarri eta larri horri bukaera jarri behar zitzaion eta ni konbentzituta nengoen, elkarrizketa eta negoziazioaren bidez eman behar zitzaiola. Itxu-itxuan sinesten nuen, 1989an eseri ziren algerren estatuko ordezkari politiko batzuk eta etaren ordezkariak, bilera ugari eta dokumentua tarteko. Nire errez gogotsu parte hartu genuen Herri Batasuneko beste militante askorekin batera bake arorako proposamen politiko mamitsu bat idazten. Horrela idatzi genuen Euskal Herrirako estatutu berria, artikulo ilusioa zegoen, oraingoan posible behar zuen lan politikorako eszenatoki berri bat egitea non ezker abertzalearen hildo politikoak ere garatzeko aukera izango zuen. Baina aukera honek ere porrot egin zuen. Hildako atxilotu torturatuak izateko beste aldi bat abiatu zen. Noiz arte jarraitu bergenen horrela, eta gurpila jarraitzen zuen hildakoak atxilotuak, torturatuak, presoak, sakabanatuak eguneroko egia izaten jarraitzen zuen. Ez ziren anonimoak etxe horietan latza izaten jarraitzen zuen. 89an Josu Muguruza, Herri Batasuneko parlamentaria hil eta esnaola larri zauritu zuten indarrezko indarrek. 89an Leo Esteban Nieto istripu larria izan zuen anai preso bisitatzera zikoala. 1985an Joxan Lasa eta Joxi Zabalaren ezurrak zirela jakin zen Alakante, jare bizian erreak urte batzu lehenago aurkitu zituzten haiek. Haserre izugarria sortu zen eta ondarra bira ongi etorrira joan ginenok erasotuak izan ginen. San Blasko hilerrian gorpu elurra ematera joan zitzarien zenitartekoak ere ertzaintzak erasotu zituen, egun beltzak izan zira ondorengoak ere. Eta Ordoñezen kontrako atentatu egin zuen 85an eta Patxi Arratibelen aurkakoa 87an eta Gonbez Elosegiren aurkakoa 89an edo Miguel Ángel Blancoren aurkakoa arrakala handia eraiki zuten gure gizartean begi bistakoa zen. Eskubideak urratuak beti eta guztiontza larriak izanik ere, zigilen aurkakoak eta politikoen aurkakoak arrakala handiagotu zuten. Eta 1987an Herri Batasuneko Mahai Nazionaleko 23 kideak atxilotu eta kartzelaratu zituzten. Tentsio giroa hartan zeinek esan zezakeen urte bete beranduago elkarrizketa eta konponbide aukera berriak izan zitezkeela. PNV eta Ezker Abertzalearen arteko elkarrizketak ematen ari ziren, akordioa bilatzen ari ziren eta ondorioz etaren suetena ere. Harremanak sendoa ziren eta seriotasunez. Horrelekuko 1918ko ertzantza komando baten aurkako ekintza egin eta Ina Zeberio Lizartzarra hil eta elkarrizketa jarraitu egin zuten eta akordioa bilatu zuten. 89an ere egin itxi zuen Baltasar Garzonen aginduz. Hirugarren geltokia, Lizarra Garaziko akordioa. Nire ustetan akordio hark sekulako ilusio eta itxaropena sortu zuen. Posible ikusten genuen politika jardueraren bidez, behin betirako bake justurako bideak eraikitzea eta burujabetzaren bidean aurrera egitea. Oraingoan indar eta eragile abertzalen garaia zen, hainbat urtetan elkarren aurka eta mokoka ibili ginenok, elkarrekin Euskal Herria eraikitzeko konpromisoa hartzen genuen eta bake iraunkorra eraman, ura poza. 89ko hauteskundeak. Antion, ikanbiazetan defenditutako egoera hau duk.
Joan behar dut zerrendagun. 3 seme alaben aitan hau, 3. jaio berria. Ni baino aproposago bat zeudek, nik ezin diat. Bilera bat eta bestea, talako batean, bilera nahi adina luzatzeko asmorekin etorri ziren nonbait nire taldekideak. Gazta, ogia, intxaurrak eta ardo botella jarri zuten mai gainean eta nire baietza eman arte ez zuten altxatzeko asmorik. Etxekoan onarpena jaso eta baietza eman nuen da garai pozgarria ziren eta egiteko etzen makala. Hala aurkeztu ginen eta nire sorpresarako Euskal Herritarrok hauteskundeak irabazi. Alkatetza hartu eta hasi ginen lanean, baina gobernatzea etzen erreza. Etzen posible izan Euskal Herritarrok PNV eta EA elkarlanean jartzea. Baina postasunez gogoratzen dut hemen ondoan gauden 3 alkateoi udalbiltzaren alde manifestua sinatzean. Txato Agirre oroitu nahi dut. Baina nire ametsak ere gutxi iraun zuen. Nonbait aurrez hartutako akordio betetzen ari ez zirela eta etak iragarriz zuen suetenaren austura eta bide batez atentatuak hildakoak preso atxilotuak lehen lerrora pasa ziren. Politika gailendu beharrean samila eskubide urrak eta indarkeria errepresioa gailendu ziren. 4 urte gogorrak izan ziren nire bizitzako gogorrenak. 89ko irailean Esteban Nieto hiltzen kartzelan hartutako gaixotasun luze batek eraginda. Ondorengo egunak beroak izan ziren kaleetan. Gogoan dut zer nolako zirrara eta etxipena eragin zidan Buesaren aurkako atentatua 2000ko otsai hartan. 2000ko maiatzean asteburu pasa joan nintzen Beirera, familia eta lagunekin. Gehienak lehen Euskadiko ezkerren ibilia ziren eta gustoko genuen politika hitz egitea. Igande goizean lagun batek eman zidan berria, kuxkuix hilditek. Hala ezaguna zen Lope de la Calle, han bukatu ziren gure atsedenak. Enuen asko ezagutzen, baina udaleko ekimen bat tarteko hitz egin berrian nintzen. Pare bat hilabete beranduago uztailaren 29an larunbat goiz hartan udaltzainburuaren deia jaso nuen, Antion, atentatua izan da frontoian. Omari Jauregi tirokatu dute, etxekoen diote aurpegiaren kolorea aldatu zitzaidala. Frontoia aurrera joan ginen zinegotziak hango samina eta zerrea zabetu ginen. Tentsio handiko osoko bilkura izan genuen. Omari Jauregirekin zinegotzi modura aurreko legegintzaldi batean enuen harreman handirik izan, baina ez da ere desberdintasun politikotik areagoko liskarrik. Elkar errespetatu izan genuela uste dut. Kolpe gogorra izan zen, gogorra alkate zaren tokitik sufrikario guztia bizitzen ikustea. Gogoan dut nire desadostasuna adierazi nuela eta akordioren beharra aldarrikatu. 2001ko inauteriak ere etzinen erreza ahaztuko bizi naizen artean. Ostegun gizeneko festa hasi baino ordu bete lehenago Roman Sodupe ahaldu nagusiak deiak asaldatu ninduen. Donostian lehergailu batek eztanda egindik eta hildakoak eta zauritua zeudek, bata Tolosakoa dek, Josu du Tolosakoa eta Maruzkoa dek. Ezintasunetik indarra kurrak atera eta Donostiako tanatorira joan ginen, anaita zegoen eta besarka ondoren betaurreko beltzez estabilitako begien jarioa disimulatu nahian nuen baino ezin. Nonbait alkateok ez dugu negar egin behar publikoan. Egun gogorra izan ziren egun bera eta ondorengoak. Gure taldeak desadostasuna adierazi eta elkarrizketa eta akordio esikitzen zituen. Gogoangarriak dira herritarren aldetik biktima hauekiko adierazitako elkartasuna. Larunbat horretako goizaldea beste dei batek jaiki arazi ninduen, belateko dantzalekuaren ondoan autolehergailu baten iragarpena egin zutela eta inguratua zegoen auzo osoa. Hala joan zen gaua, baina zoritxarrak bat abetzean eratzeti datoz da, igandean karrozen irtera aurretik guarda zibilak Gorosabel kalea itxi zuen neska gazte bat Edurne. Atxilotzera etorri eta eraman zuten, da gurasoak etzekiten zer esan eta egin. Zorionez egun gutxi barru libre geratu zen. 2001ko azaroan Asunción klinikan nengoen familia arteko bat bisitatzera joan da. Zerbait gertatzen ari zela garbi zegoen. Unkituta jaso nuen berria, Beasainen tirokatu zituzten Ana Isabel Arostegi eta Javier Mijangoz ertzain gorpuak han ara eraman zituzten. Zinegotziak ere bizkartzainak zituzten. 2001an amnistiaren aldeko gestorak ilegalizatu zituzten, gero kideak preso hartu 2003ko otsailako goiz hartan sorpresa sartu nuen Martxelo Otamendi Torrealdai Pello Zubiria atxiloketen berria. Egunkaria itxi zuten, Tolosako egunero ere bai gero. Bertako kideak atxilotuta espetxeratu eta noraino iristeko prest zegoen Madrilgo gobernua. Bistakoa da tortura salaketa hauen ondoren
galdetzen genuen, gai badira hauek torturatzeko zer zote dute egingo hain ezagunak ez direnekin. Tortura ikusgarriagoa egin zen, epaiak ez ziren errudunak erabaki zuen, baina pasatakoak hor zeuden. 2003ko martxoan, Herri Batasuna Euskal Herritarro Batasuna segi aika jarraitekin PNV ilegalizatu zituzten. Udalbiltza 2003an ilegalizatu zuten eta nirekin batera zuzendaritzan zeuden hainbat kide atxilotuta kartzela urte bete behar izan zituzten, naiz eta gero errugabe deklaratu. Kanpoan geundenok ez genekien noiz arte, gauetan lo egitea ez zen erraza izaten. Garai horietan neure eta zenbait zinegozio izena interneten jartze hutsa betorrak ematen zuen. 2003tik aurrera ilegalizazioa zirela eta 10 urteko Ezker Abertzalearen instituzioetako hutsarte luze bati eman zitzaion hasiera. Gogorra zen zure izena hainbat komunikabideetan ezagutzen ez dituzun tramatan nahastuta zaudela irakurtzea, eta agian atxilotu egingo zaituztela pentsatzea, edo garzoni idatzi eta deklaratzera joateko prest zaudela esatea, eta zure etxera lotara joate ez ausartzea, edo abokatua deitu eta garzonen aurretik pasa behar duzula jakitea eta han ikasi nuen esaten, konbustravenia. 2004ko martxoan, Madrilen 200 pertsona hil zituzten islamisten atentatuak. Aznarrek hauteskundea galdu eta PSOEk irabazi zituen. Aznar gezurteroari ordain politiko iritsi zitzaion, agian konponbideak azkartzeko balio zezaken gobernu aldaketak. Laugarren geltokia, Loyola. Ez omen da sekula inoiz ez esan behar eta 2006an Ginebran, Oslon eta Suetenaren bitartean Loyolan izandako elkarrizketak akordio politiko berri bat hitzartu zuten gure artean itxaropen handia zen. El proceso deitzen genion, hau da, behin betirako. Gure batzarra bilkurak ahal genuen tokian egiten genituen telefonoak debekatuak zeuden, vigilatuak geundela bagenekien batzar guztien amaierarako, herri irteretan kontrolak egoten zirela bagenekien, autoa goiti bera arakatuko zituztela eta bai paperak ezin ziren eraman, hala eta guztiz ere penak merezi zuen. Elkarrizketa bide honetik zihoazen urriaren 21an, akordio sinatzeko prest zegoen, baina hau ere hankaz gora joan zen, T4ko atentatuak hala erakutsi zuen eta bi hildako egon zirela. Ondoren Suitzan egindako ahaleginak ez zuten bideratzeko balio izan. Negoziazio eredu hau agortuta zego, esan omen zion itzulerako bidean Rufik Arnaldori, hala dio muruak, ekarri armak liburuan. Negoziatzaileak izan zirenak atxilotu egin zituzten eta kartzelan aldi bat pasarazi. Garbi zegoen estatuaren alegina Ezker Abertzalea jardunbide politiko guztietatik kanpo jarri, zuzendaritza guztiak atxilotu, dinamika represiboa zigortu, presoak bakartu, Ezker Abertzaleko masa kritikoa guztia etxipenera eraman eta indar marginan modura betirako zokoratzea zela. Bitartean, Isaias Carrasco eta Ignacio Uriaren aurkako atentatuek lehenaz gain haserrea, kontzientzia eta mingain asko astindu zituen. Baina latako ere Batasunak zailtasun guztiekin eztabaida martxan jarri zuen, kuadro politiko eta militanten artean. Bitartekorik gabe iaia klandestinitatean isilpean egin behar izan genuen. Garbi hitz egiteko eskatu ziguten eta garbi hitz egin genuen ala jainkoa. Hitz egin nahi genuen bai behar genuen. Hitza gailendu behar zuen. 5. geltokia, Aieteko akordioa, 2009 aurrera zijoan. Zer prest hago lanean jarraitzeko? Segun zer, eztabaidarako txostena jaso genuenean garbi azaltzen zuen. Prozesu demokratikoak Euskal Herritarren hitza eta erabakia izan behar ditu oinarri, eta beraz inongo indarkeriarik edo eta kanpo injerentziarik bidegaberik gabe garatu beharko da. Bai, horrela bai, prest lanerako. Bide hau proposatu zutenak atxilotu egin zituzten gartzonen aginduz, Arnaldo Rafa Mire, nahiago gintuzten aurreko egoeran eta represiori erantzuteko dinamika hutsean politika egiten baino. Unionetan Miren Urkola du gogoan. 2011ko Aieteko bake konferentzia egin zen eta bake bidean oinarri sendoak ezarri ziren. 2011etak jarduera armatua behin betirako amaitzen zuela iragarri zuen. Gernikako akordio etorri zen 2011 eragile desberdinen artean. Bake bidean urratsa handiak eman dira, baina estatuei Aieteko konferentzia eskatu zitzaiena bete gabe jarraitzen dute. Eta bakea, ez alda lortu bat? Ez. Erabateko bakerako urrats sendoa falta dira oraindik, eraso guztiak ez dira geratu. Badakigu azken geltokian non dagoen, baina ez gara ailegatu. Herri osoaren egitekoa izango da baita ere. Zein da ba, bakearen oinarria? Giza eskubide guztiak eta guztiontzat errespetatzea.
eta gertatu dena berriro gerta ez dadin oinarri sendoa jartzea. Gaur bertan irratian entzun dut Tolosako zinegotzi hautagai batek iseka jasan dituela asteburuan. Asteburu honetan ere nire familia arteko bat preso laguna bisitatzera irten zen ostegun goizean goiz, eta larunbat gauean itzuli zen gorputza baildua eta 200 eurotik gora gastatuta. Beste 100 senide eta lagunek milaka kilometro egin behar izan dituzte senide preso bisitatzera asteburu berean, aurrekoetan bezala. Eta biktimak? Gatazka politikoak eta indarkeriak gertatu den guztietan mota desberdinetako biktima eskubideak urratu ditu. Urraketa jasan dituzten guztiak dira biktimak. Biktimak batzuentzat eta batzuenak eta bestearenak izan dira orain arte urtetan. Baina bada garaia, biktima guztionak izan daitezen lan egiteko. Urraketa horietan deno dugu erantzukizunaren parte bat. Autokritika beharrezkoa dugu eta deno dugu erantzukizun horretatik neu barne. Beharrezkoa dugu biktima guztien aitortza, egia, justizia eta erreparazioen lan egitea. Eta presoa zer? Presoak ere giza eskubidea dituzte eta zentzu horretan presoen sakabanaketarekin akabatzea. Preso gaixoak eta adinduak etxeratzea. Betetako zigor guztiak metatzeko eskubidea onartzea eta azken batean guztion etxeratzaren alde jardun beharra sumatzen dunik. Geure esku dago, guztion esku dago. Bake eta bizikidetzaren alde lan egitean animatzen zaituzte. Postdata. Nik esan edo esan ez dudanagatik, nik egin edo egin ez dudanagatik, edozein motatako biktimeren bat mintu baldin badut, barkapen eskatzen dut. Eskaintza. Egin dudan errelato xume hau nire familiari, militantzian izan ditudan lagunei eta Tolosako bizikidetza foruan lagun ditudanei eskaintzen diet. Eskerrik asko. Arratsaldeon guztioi eta mila esker eman duzuen aukera honengatik. 8 urte alkate, baina aldi berean beste 8 urte zinegotzi. Zinegotzi ondan hau, Jose alkate zala 4 urte, beste 4 urte Jon zala. Gero jatokatu zeiten 8 urte alkate moduan egotea eta ja gero beste 2 hilabete Ibairekin. Nik zer esango nuke, lehenengo ez dakit badan privilegioa edo, baina bai eskertza hemen bertan dagoen hainbat jenderi lagundu zialako drama guzti hau gestionatzen. Eskertu behar daukat eta gero esango dut zergatik eta esplikatuko dut, baina hor ikusiet Marisabel Lasa, ikusiet Ana Tadeo, zenbat zordio dan berari eta bere familiari erakutsi diten guztiegatik. Eta baita ere azkenean gertu, nire gandik gertu egon ziaten guztiei. Hasita seituan, udaletxean hasita seituan, ze hasi nintzen 95ean, ekainean. Tokatu zen, lehenago aipatu dan bezala Josi eta Josen. Josi gaztetan ikaskide, Josiren arreba Mari Jose baita ere beranduago, Arantxa Lasa baita ere ikaskide. Zer esan jasan zuten guzti horrekiko. Ni dauzkaten gogoan dauzkatenak, baita ere lehen aipatu dena Patxi Erratibel, 97ko otsailaren 11ean, asteartita zan, nola ere zuten. Beste behin, 2000 uztailaren 29ean, familia osoa gindu zen ezkontza batea, Antxonek ditu zian, nola Juan Mari hil zuten. Horren etorri nintzen, frontoien egon ginean, elkarrekin, zinegotzi guztik, desastre hura, drama hura, era batea edo bestea gestionatzen. Gero hor, 2001 otsailaren 22ean, osteun gizena, lanean egon, telebistan egon, eta orduan Josion Imaz zan EBB-ko buru, eta orduan txeditu zian baita ere, adieratziz gertatutakoa.
Jonekin ere klinikan gendela topo egin gendun, itzein, sufritu, negarregin, eta hua altzan bezala gestionatu. Baitare, horrepatu nahi dut, eta Gerardo harin baitare lagundu ditelako orain kontatuko ditudan gauza guzti horiek gestionatzen. Naiz ni egonez bere aita hil zutenean, bera beti egonda gertu niri erabateko edo besteko aholkuak ematen. Eta ez dakit Jose Anjon gogoan izango dezuen Anjon alkate zala. Nola dituzigun nahi betzako guain kontatu behar dizuetena benetan izugarri markatu nauen histori bat izan da. Eta Eugenia markatu behar baino kontatu beharren nago. Gogoan izango dezue nola Eugenia Ana eta Leon amak dituzigun hori hotelea. Eta junginan, ez dakit zinegotzi guzti junginan, baina gutxienez alderdi politiko guztietako zinegotziak angelen. Eta esperientzia hori benetan izan zen gogorra. Gogorra pertson batek zure aurrean ispilu bat jartzen dizulako. Eta ispilu horretan zoazaltzen zea eta beak Maria Eugeniak adierazten zigun hilketa eta gero, fokoak desagertu eta gero, telebistak desagertu eta gero, komunikabideak desagertu eta gero, familia bakarrik ikusten zala. Eta esaten dut ispilu horrean jartzen zela, benetan nik uste eta denokata gendun sensazio bera, familiak arrazai zuela ez da. Eta han egun horretan nik negarrein nun, eta nik uste nik baino gehiagok ere negarrein zutenak egongo zirela. Eta kontatzen dizuet hau, benetan niretzat nire bizitza osoan izugarri lagundu ditelako egoera hauek gestionatzen, beste biktimekiko gertutasuna gestionatzen, eta nire bizitza horrean bintzat minarekin gertu egoten, eta horreatik familiari, eta ni uste lehenengo aldia dela publikoki horrela egiten dudala, baina famili horri, Tadeo Leonet familiari izugarri zorriet. Eta beste rekuerdo bat, edo bizipen fuerte bat dudana izan zen 2009-eko maiatzaren 30-ean udaletxe bezala eta Marisabel Lasarekin gobernuan zala antolatu gendun omenaldia terrorismoak eraildako biktimei eginiko omenaldia. Tolosarrak zirenak edo Tolosan eraildakoak, 24 bat izango ziren. Tokatu zitzaiten 24 horiekin, 24 horien senidei tartekoekin hitz egitea. Eta benetan oso aberasgarria izan zen. Ezautu nun lehen ertzaina, hildako lehen ertzaina, Lehazpin Brinkolan bomba batez hiltzan lehen ertzaina. Tokatu zitzaiten hitzeikea hainbat guardia zibilen senitartekokin, tokatu zeiten egoera ezberdinetako jendekin hitzeikea. Eta ni usteet izan zela lehenengo aldia, bai gal, bai eta Batallón Vasco Español, Komandos Autonomos, edo agente ezberdinek eraildako biktimai norbait omenaldi edo omentzea. Etorri zan gobernua, orduan Ares sailburua zeon, barne sailburua, eta irakurriko izuet olerki bat han bertan irakurri nuen, edo irakurri gendun olerki bat. Eta irakurriko izuet, ondorenean bukatu zanean izugarrizko istilua sortu zulako olerki honek. Xabier Leterena, gogoan izango dezue, egun liburu hau egun sentiaren esku izoztuak.
Lourdes Iriondo hildagero idatzi zuen liburua. Eta orduan irakurri gendun olerkiak horrela dio. Gure aita zeruetan eta erbestean zarena. Zer esanen diegu buruan tirukatatuei, zer esanen diegu labetan erretakoei, zer esanen diegu ziegetan lurperatuei, zer esanen diegu torturatuei, ezabatuei, zer esanen diegu haien ondorengoei, zer esanen digu historiaren hondakinei. Zuizanik den ororen lehena eta zentzua, zure baitan balego giza destinoaren giltza ersaiguzu, zer esan behar diegu haiei iraundutakoei, odoldutakoei, apurtutakoei, emaizki duzu kadix baten hitzak, rekin batenak alabehar ezkero, esaiguzu non leudeken errukia, salbabidea, otoitzak, arrenak, doluaren sendagarriak, adi gauzkatzu, adi beti auspekaztuak, zure gurutze salbagarriaren aterbe aurrean, gure aita sufrimenduaren egoitzetan zarena. Hau irakurri eta gero, Ares asko haserretu zen. Eta asko haserretu zen, pentsatzen zuelako biktima ezberdinak nolabait parekatzen ari ginelako. Orduan baita ere bukaeran etorri zaiten Guardia Zibil baten senitartekoak, eta baita ere oso haserre esanez eta adieraziz ez zula nahi bere semea uste zala beste biktima ezberdinekin elkarrekin egon izana. Eta baita ere Galek eraildako famili batek etxea dituzean adieraziz pentsatzen zuela udaletxea edo nik kasu honetan nolabait erabili izan nuela egoera hori eta familia horri. Alegia, segurenik ez zala ondo gestionatu edo gestio horretan akatsak egongo zirela. Baina ziur egon hor genden persona guztik, alderdi politiko guztik, muitu gintuna izan zala biktimengandik gertu egoteko borondate hori. Posten hauena aintzane izan izateke hainbeste urte eta gero, 7 urte eta gero, egoera beste bada. Ikusten egia elkarrekin beste gauza batzuk egiten ari garela, etorkizunean begira beste gauzatan ari garela. Beraz, tokatzen zaiguna da guzti hau, errekorrido guzti hau egin dugun hori zuek zoriontzea lagundu diguzuen guztiatik, eta bukatzeko Leonet eta Tadeo familiarekin ikasi nuena. Hau bukatuko da, eta bereiek hor egongo dira. Eta egin beharra dagoena da famili horien gandik gertu. Atzo, gaur, eta bitar. Eskerrik asko. Ez zait erresa egin, aurrekoan abixatu zen egunen eta gonbidatu zen egunen hemen hitz egitea, eta askotan ondo batuzte ariketa hauek pixka bat gelditu eta iraganera begira jarri eta pixka bat zurrunbi horretik atera eta gure pausoak eta gure ibilbide horiek nondik datozen da nora doazen edo egin ditugun pauso horiek ikusteko, ez? Nik gehientxu nok hemen ez ezela bapatean tokatu zitzaiten, ardo eta gazta baino kafea lagun, halako goiz batean, planteatu zidaten zerrenden inguruan hauteskunde bat zuzela eta zerrendetan agertzen. Nik ere aipatu nuen ezin zela pertsona egokina, nik ere aipatu nuen askoz pertsona prestatu dagoak ere bazirela horretarako, baina orduan bazegoen argudio bat aurre egiteko zailtasunak zakatzena edo zekatzena, zela jendea behartza. Hau da, ilegalizazio prozesu baten ondorioz eta hauteskunde prozesu desberdin ondorioz, herri honetan jende asko eta asko, dozenaka jende ehundik gora pertsonek eskubide zibil eta politikoak ez dituzte. Herri kafkianoa da gurea, surrealista ere, egunen batean
komediazko pelikulak egingo ditugunen inguruan, baina jadako denbora pasarako du. Eta egoera surrealista horretan, hauteskunde kanpaina iritsi zen eta surrealismoaren jarraituz, jada legala ginela jakin genuenean, amaiak pasata, kartelak pegatzea irten eta Guardia Zibila gelditu gintuen. Eta Guardia Zibilak identifikatu eta baetan kontra jarri eta gero kontuatu zirenean jada bildu legala zala hauteskunde epaileek hala esan da pakean utzi gintuzten, ez? Tontak ere dirudite, baina azken finean horrela iritsi ginen alkatetzara. Eta gogoan dut alkatetzako eta Jokinek aginte makila eman zidanean nire hitzak batez ere pertsona batean oinarritu dituela eta hori nire atxona zan Arturo San Vicente. Eta diot, netzako atxona izan dalako, gutzako izan dalako referente bat eta dalako referente bat. Duintasuna referente bat eta belaunaldi, gerra zibileko belaunaldi guzti horren referente bat. Neri pertsonalki izugarri markatu nau, eta naizenaren oinarri da. Eta beti bi gauza errepikatzen zizkigun, familia osoari eta bere bataila kontatzen zizkigula. Gugoenean gorriak eta reketeak zergitzian ezkenekila gerora lotu ditugu gauza horiek, baina kontatzen zigun beti, ez? Gorrotoa inoiz. Eta gerretan galtzaileak denak dira. Batzuek gehiago galtzen dute. Bere egan ziren galtu zutena, dena galdu zutenak, duintasun izan ezik. Eta beste gauza bat esaten zidan azan, hitzegin mundu guztiarekin. Eta neak joan hortan ikuste, hemengo asko bezautuko zenuten, baina mundu guztiarekin hitz egiten zuen. Ideiak oso garbi izan arren. Eta alkatetza hartu nuneko egun hortan, bea izan nun gogoan, baina ez hitzetan bakarrik. Bizitzan zehar, nerekin batera dijoan pertsona da jona zentzu horretan, eta gaur urteak pasa arren, bi lekzio horiek inoiz bezain beste eta inoiz bezala izugarrezko garrantzia eta izugarrezko trascendentzia dute, ez? Gorrotoa inorri, gerretan denak galtzaile eta hitza ukatu inorri eta izagin mundu guztiarekin, ezta? Orduan hori izan zian, ekaineko egun hartan nik gogoan izan dituen hitzak eta buelta hortan etorri zen udazkena, ez? 2011ko udazkenan bazirudin gauzak benetan udazkena izan arren loreak ernatzen aizia labingoa batikan, ezta? Aieteko konferentzia, mundu mailako referentzia Donostian, eta bazirudin benetako aldaketak, sakoneko aldaketak bazidozela, eta 3 egunetara eta bere iragarpena egiten du eta behin betikoz ustea aldarrikatzen du eta erabakitzen du, ez? Udazken horrek bazirudin eta hemen nabaritzen zen sakoneko aldaketak zagatzala eta ekarriko zitula alde guztietatik. Baina gerora ikusi dugu gauzak ez zirela horrela, ez? Hau presatzen egola agendari begiratu diot eta urriaren 20ko horretan bakeolarekin nukan bilera bat, bake eta bizikidetza proiektu baten inguruan, kasualidade. Bizikidetza zalako soilik gatazka politikoaren inguruan ematen baizik eta bizikidetzak gizartean ere ekibardan zerbait da. Nik gatazkari loturiko eriotzaik ez dut izan nire legealdian, baina eriotza bat bai, genero eriotza bat, maltrato baten ondorioz, ez? Eta hori bizikidetza ezala eta hori baita larrikatu dugu. Ze gizarte bat bizikidetza zentzu guztietan ere ekibarrekoa da. Baina udazken hartan bazirudin aldaketak etorriko zirela, baina berago konturatu ginen batzuk sagarra usteltzen utzi nahi zutela, ezta? Eta usteltzen utzi nahi zutela, eta horren adibide baten bati trenean harrapatu ziola, ez? Iragarpen guzti horrek. Eta zekena da, baina gerora behin baina gehiagotan konturatu naiz alderdi interesak, hegemoniak, botereak, protagonismoak eta nork redito politikoa ateratze horrek benetan trascendentzia, benetan garrantzia dun horren gainetikan jarri dela, bizikidetza dela. Elkar ezagutza, elkar ulertzea
eta berriro gertatu dezadien oinarriak finkatzea, ez? Orduan udazken hartan, gerora kasualidadea etzen hortaz kontuatu ginen, hau da, lehendakaria etornen arrabatzea zala kasuali izan, eta gerora ikusi dugu, udaberria etorri zitekeela pentsatu arren batzuk udaberria baino negua nahiago zutela izatea, ezta? Eta horrela hasi ginen legealdia eta horrela jarraitu zuen legealdiak, ez? Nentzako lekzio ondia izan zen, bizikidetza taldea, Tolosa mailan bizikidetza taldea eta hemen ikusi ditut batzuk elkartzen hasi zenekoa eta guri deitu gintuztenekoa, ez? Printzipioz, niri alkate bezala aurkeztu zidaten zertan zan taldeak, zertan zatzan taldeak, eta hasierako sukaldeko lan horietan nentzako eredu izan zian, ez? Nola maila desberdinetako pertsonak elkartzeko gaitasun erakusten zuten eta nola elkar ulertze hortatikan aurrera egiteko gaitasun erakusten zuten, ez? Eta bide horri egiten saiatu gitzaion ere udaletxean, eta bide horri, garai hartan ere Donostian alkateen bake konferentziak izan ziren, Belfasteko alkatea ere bertan izan zen, eta ikusten zenun munduan gertatzen ari ziren prozesuak hemen ere gertat zitezkeela, ez? Gaur egun Kolonbian daukagu fokoa eta bidaz zer gertatu den Kolonbian, ez? Eta elkartzeko eta adosteko gaitasuna dute. Ez ez esaten lagun izateko, baina bai adosteko, eta horrek erakusten du baita klase eta maila politikoa, ez? Gogoan dauzkat hemen eta beti izan dudan, kezka eta berandu giritsi ginela beti esan duet, eta errepresialiatuen eta gerra zibilen inguruan Jokin Zuegasetako bideari jarraitu eta nola jarraipen eman genien, ez? Eta nola garai hartan 36ko alkate, zinegotzi eta langile errepublikaren aldeko udaletxeko langilei egin genien omenaldi hortan, Jose ere agertu zen eta Maiontako guztiok edo hemen dauden guztiok omentzagintzaien batzuk ezin zuten agertu, eta nun baita Ramon Labaien agertu zen, ez? Eta berak ere bere esperientzia hitz egiten zigun frankismoaren zekentasunaz, ezta? Orduan, badauzkazita batzuk buruan, beste bat bazan ere Pardo doktrinaren pean, udaberri edo udazken hartan uste genuen, giza eskubideak errezetatzen eta resoluzioaren inguruko pausak ematen hasiko ziren, eta ez ziren ematen ari, eta horren ondorioz, azkenean Europak berria eman zuen eta Pardo doktrina bertan bera guzti zuen. Eta horren ondorioz, Tolosako preso bat 25 urte, hieian eredadea aina espetxean urte pasata gero kalera irten eta goizeko ordu bitan honea etorri zanean gertzantzak niri denuntziatu nindun ongietorri ilegal bat egitearen ondorio edo. Eta konturatzen zea askotan nola iraganeko inertziak, iraganeko gatazkaren zurrunbiloak benetako egoerari aurre egiteko gaitasun eza erakusten duen, ez? Eta zegenkerian oraindik jarraitzen zela dela ikusi. Gogoan ditut olako zenbait pasarte, berezi, eta gogoan dut, eta bizikidetza taldearen bidea jarraitzen udaletxean bertan horrelako zerbait egiten saiatu ginenekoa, eta saiatu ginenetakoa, ez behin, ez bialdiz, batzutan. Garai hartan ere, horretan ematen hasi ziren pauso batzuk, eta Tolosan zergatik ganez pauso horiek emateko gaitasuna edo gogoa behintzat batzuk da genuen. Baina kasu honetan, ez zan aukera ikizan, eta nik baidan nire buruan, nire bihotzan daukaten arantza bat, ezin lortu izana, beste herri batzutan lortu izana, gaur hemen lortu dana, duela urte pare bat eskaz, lortzeko aukera gaitasunik ez izana. Gauza batzutan bakarrik egitea edo egin daiteke, baina beste batzutan denon adostasuna behar da mahai baten bueltan hitz egiteko. Batek nahi baldin badu ere, besteak ikustez baldin badu aukera, ikusten ez baldin badu beharra, ezinezkoa da. Eta zentzu hortan nire arantza hor dago, eta egunen batean kenduko da, ez? Iruditzen zaitolako ekitaldiek, olako jardunak laguntzen dutela, eta alabedi eta jarrai dezatela, ezta? Baina arantza horrek hor jarraitzen du. Eta gurean behintzat, nik dauzkaten oroitzapenak zentzu hortan horrelakoa dira, ez? Udazken frenetiko hortan, alkatzen sartu bezain pronto uste genuen gauzak aldatzea zegoazela, nola gauzak aldatzeko eta gauzak kongeladorean sartzeko nagusigotasuna bermatu zen, ez? Eta hau dena diot, iruditzen zaitelako, agian nik zuek kontatu dituzte gauza asko eta asko oroitzen ditut gazte herritar gizan.
Eta nahi kudeatzea tokatu zait, Mirenek aipatu duen Josi eta Josianen gorpuen ingurukoa, nun 2014an familiari, herritar gixan eta herri gixan, omenaldi, agur, lasai eta kutxun bat emateko aukera izan genuen 31 urte eta gero, ezta? Nik niretzako justu pegatina bidezau dituten bi pertsonai, iruditzen zait, pelikula baten bueltan, eta argudio horren bueltan, 31 urte eta gero, aukera izan genuen benetan, inungo violentziarik, inungo golperik, zer ni ume bat izan arren oso ondo gogoratzen naiz gorpuak Tolosara itxitzen direnekoa. Eta gauza horiek, gu baino belaunaldi gaztegokoak eta niko baino 33 urte dauzket, baino gaur egun 20 urte dauzketenak ere beste gauza asko gogoratuko dituzten bezala, ze konturatzen zian gauzetak gogoratzen dira, zauriak asko eta asko kostatu dira eta urte gehiagin kostatu dira izten, ez? Gure aiton amunan kasuan, ia 70 urte eta gero, ez? Egin diegu omenaldi asko eta asko hildatze duela. Baina omenaldi egiten hasi gatzaile 21. mendean 70 urte eta gero. Josi eta Josianen kasu honetan 30 urte beranduago. Eta nire aldetikan behintzat iruditzen zaitena da gu kasu honetan hemen gaudenok eta ardura politikoa ditugunok ezin diogula bizkarra eman honi. Lehenago aipatu duten arantza ateratzeko forma elkarrizketa da, hitz egitea da, elkar ulertzea da, eta oinarriak berriro gertatu ez dadin, eta berriro inork horrelako argudioak hartu ez ditzan bitartekaritzak edo bitartekoak jartzea, ez? Nik utzi nuen azeia behintzat eta hor gelditu dadila, gogoratzen ez 2014an Carlos Paco Etxeberria eta Carlos Beristain Tolosan eman zutela hitzaldi bat, justizia transizionala inguruan eta egiporo gehiago da zituzten, eta hitzaldi horren ondorioz bi proiektu daude momentu honetan garatzen, Tolosa mailan Arantzadiren eskudarikan, 56 jokinen garaian egin zen liburu eta memoriaren ariketa horren ondorioz 55.1958 frankismoaren inguruko biktimen eta biktimarioen inguruko memoriaren mapa eta azterketa egiten ari da Arantzadi, eta ari berean 1960etik gaur egun arte giza eskubideen urraketak Tolosan, gertatuko giza eskubideen urraketan lanketa eta mapa ere egiten ari da Arantzadi. Izan daitezela hauek, behintzat, etorkizuneko desberdinen arteko zorua eta orubea garatzeko tresna, erraminta eta lurra, ezta? Eta arantzan edokoten arantza hori izan zela alderdien arteko konbibentzia esparrua garatzeko ezintasuna, ez neragatik baizik eta ez zutelako beste batzuk leku eta bide ikusten, hau izan dadila edo lan horiek izan daitezela arantza hori kendu eta elkarren artean maila politikoan eta bizikidetzako kide horiek eman diguten ejemplua jarraitzen maila politikoan herrian hitz egiteko beta, ez? Eta ongiet horriak horrelako ekitaldiak azken finean maskara kendu eta aurrez aurre elkarri begira jarri eta elkarri begira gure arimak eta gure pentsaerak irikitzen ditugulako, ez? Denok begiratu behar diogu iraganari eta denok dugu zer pentsatu, zer hausnartu, iruditzen zait askotan gehiegi, mikrofono gehiegi daudela, ez kasu honetan bezala, hemen etxean daudelako, baina bai mediori begirako mezu gehiegi daudela, eta gutxiegi benetako hausnarketa, benetako zintzutasuneko etorkizunari eta aurrera begirako klabeetako disposizioa, ez? Alderdien logikan, botere logikan, protagonismo logikan gehiegi garatzen da politika, eta hori aldatzen dugun bitartean, benetan, sakoneko aldaketak ez dira gauzatzeko. Beraz, ongietorria gaur eguneko edo gaurko bezalako ekitaldiak eta gonbita sukaldeko lan gehiago egiteko, ez bakarrik espera hundietan baizik eta herri eta udaletxez. Beraz, eskerrik asko, gonbitaren gatikan, eta nirean bintza saiatu naiz zalako bagate harik eta erretxe izan, liburu
edo papera horra jarri ditzenean. Bai, nik uste lehenengo aldia dela alkateoi guztiak elkartzen diala ekitaldi batean eta memoria historikoaren lanketan ingurukoa baldin bada eta bereziagoa da, ez? Nik gaur ez nago goran, osea, nik bera nago, ez? Ze alkatetzan gaina urtebete bakarrik damakit, eta nik gaur aukera emate baldin badiate behintzat saiatuko naizena da memoria historikoaren inguruan aurreko legealdietan egindako lan guzti hori eskertzea, ez? Nahiz eta indar politiko ezberdinak izan, kolore ezberdinetako gobernuak egon, lanketa potolo bat eginda Tolosan, eta gaur nik uste horren rekonozimendua egiteko aukera izango dugula. Gaur gaina errepasatzen egon naiz arratsaldean Tolosan egindako lanketa guzti hori, ez? Urte guzti horietan, hasi gerra zibiletako pasadizoan liburuarekin, frankismoaren lehengo partea, bigarrena, ez? Eta berezitasun bat badauka Tolosak, eta da ekimen horiek Tolosan behintzat udaletxetik abiatutako ekimenak dira, ez? Beste herritan, beste era batzutara eginda, eta Tolosak badauka adierazle hori, behintzat antzematen da borondate bat badagola, ez? Gero asmatu behar izaten da, egia da baita ere herritikane beste hainbat ekimen izan dirala, ez? Badago Foro Republikanoa, bere ekitaldiak antolatzen dituna, hitzak eta galtzaundin artean ere izan dira holako jardunaldi batzuk, ezberdinak, ez? Badaude zeak, baino memoriaren berreskuratze horren lanketa Arantzadiren hitzarmenaren bitartez udalatik pixkat giratuta izan da, ez?